Kaixo, Alejandro naiz eta nire elementuari buruz gauza batzuk esango ditut. Izena eta ikurraren jatorria. Bario izenak barita derivatu alkimikoan du jatorria grekotik. Bapuz astuna esan nahi duena. Barik barioaren forma adjektiboa da. Aurkikuntzaren lekua eta urtea. Barioa lehen aldiz modu puruan Carl Wilhelm Scheele isolatu zuen 1764an. Baina ez zen elementu gisa aitortu, 1808 arte. Sir Humphrey Davy elektrolisiaren bidez isolatu zuenean Londresko Royal Institution-en aurkitzailearen izena egotekotan. Carl Wilhelm Scheele isolamentu partziala, Sir Humphrey Davy isolamentu osoa eta elementu gisa aitortzea. Gaur egun daukan erabilera industrian. Petrolio eta gas putzuetan lubrikatzaile gisa erabiltzen den bario sulfatoaren ekoizpenean, beira eta zeramika egiteko, piroteknian kolore berdea emateko, X-izpien kontraste agente gisa bario sulfatoa, eta abar. Ikerkuntzan, hainbat prozesu kimiko eta fisikoetan. Gaur egun aurkitzen den lekuan. Barioa ez da elementu aske gisa naturan aurkitzen. Beste elementuekin kombinatuta baizik. Mineraletan aurkitzen da. Batez ere baritina, bario sulfatoa, baso eta witterieta. Bario karbonatoa, bako, mundu osoan aurkitzen dira mineral horiek Espainian ere bai. Bitxikeriak. Metal alkalino lurrek taldekoa da. Oso reaktiboa da airearekin eta urarekin. Bere konposatu batzuk oso toksikoak dira. Bario sulfatua toksikoa izan arren ez da zurgatzen gorputzak. Eta horregatik erabil daiteke X-izpien kontraste agente gisa. Hau izan da dena, espero dut zeren gustukoa izatea.